Well, hello there. We're Irene Balza and Paulo Cortázar, professors of the minor in foreign languages edo atzerriko hizkuntzako minorra. Bideo hau ikusten ari bazara, horrek esan nahi du atzerriko hizkuntza irakasteko beharrezko material eta metodologietan interesatuta zaudela. Esan nahi du, badakizula gauza bat ingelesa jakitea dela eta beste bat ingeles irakasle ona izatea. Badakizu, ez duzula ingelesarekiko beldurrik sortu nahi ikasleengan. Ez da klase aspergarrik eman nahi. Zuk hizkuntza ondo irakatsi nahi duzu, eta tartean ikasleekin gozatu. Hori eskaintzen dizugu guk. Minorrean, Amaia Agirregoitia, Ruth Milla eta Maitena Dualde irakasleek gurekin batera lan egiten dute. Eta hemen ageri diren irakasgai hauek osatzen dute minorra. Horrez gain, minorrak praktikum 3 ingeles irakasle bezala egiteko aukera ematen du. Eta bukatzeko, aipatu ditudan 5 irakasgaiak proiektu batek lortzen ditu. Stuars proiektua. Tira, azal dezadan zer egiten dugun irakasgai bakoitzean. English for the Early Childhood and Primary School Classrooms irakasgaian, atzerriko hizkuntzaren jabekuntzari buruzko oinarri teorikoak, ingeleseko gelarako materialak eta irakaskuntza teknikak landuko ditugu. Didactics of Foreign Languages English irakasgaian, atzerriko hizkuntzak ikasteko metodoak, gaitasun linguistikoen garatzeko moduak eta storytelling teknikak landuko ditu. LH eta HH-erako ipuin bideo bilduma bat sortuko dugu, baita ikaste egoerak eta material didaktikoak ere. Development of Linguistic Competence in English irakasgaian, ingelesaren ahoskera storytelling, pop abestien eta beste materialen bitartez landuko dugu. Eta ikertzaile rolean sartuta, ohiko arazoez jabetu eta nola saihestu ikasiko dugu. Karaokean ere arituko zara. Atzerriko bigarren hizkuntza frantsesa. Irakasgai honi buruz ez kezkatzeko esan behar dizut. Zerotik abiatuko zarelako. Oinarriko gaitasunak landuko dituzu, komunikazio testuinguru sinpleetan. Communicative Competence in English irakasgaian, storytelling teknikaren inguruan ikertuko dugu, eta ikerketa, artikulu eta poster akademiko batean islatuko dugu. Gainera, zuek erabakitako literatur liburuak irakurri eta komentatuko ditugu. Minorrean, Stuars proiektu berritzailean parte hartzeko aukera izango duzu. Proiektu esanguratsua da hau, eskolen errealitateari hurbiltzen dena, eta minorreko gaitasun espezifikoak, zehar gaitasunak, iraunkortasuna eta metodologia aktiboak eskola testuinguru erreal batean integratzen dituena. Stuarsen erronka nagusia da mundua eraldatzeko historiak biltzea, eta horien gainean proposamen didaktikoa egitea. Eta horra heltzeko egindako ikerketa akademikoa poster batean zabalduko duzue. Horrekin lotuta, ipuin kontaketa teknikak eta ahoskera landuz bideo storytellinga sortuko duzue. Abiapuntua workshop bat izango da, berritzegune eta eskoletako ordezkariak didaktikan adituak eta minorreko ikasleoiak batuko dituena. Ondoren, minorreko ikasgai bakoitzetik gaitasun espezifikoak modu integratuan landuko dira. Historioak nola hautatu, nola kontatu, bai teknikei bai ahoskerari begira, frantseseko A bat mailara nola moldatu, egindako lana posterrean nola jaso, eta abar. Bukatzeko, proiektua praktikumean eta gralean implementatzeko aukera izango duzu. Horrek kalitate handiko lana ekarriko dizu, gure workshopean aurkezten duten ikasle hoiena bezalakoa. Kontuan izan, minorrean matrikula egiteko beharrezkoa dela ingeleseko B2 edo titulo baliokidea izateko. Badago hori online ateratzeko modurik ere. Eta lasai, frantsesa jakitea ez da beharrezkoa. Zerotik hasiko zarete, beraz, pas de problem. Informazio gehiago nahi izatekotan, kodea eskaneatu eta han egindako hainbat gauza ikusteko aukera izango duzue. Historio bildumak, bideoak, poster ereduak. Thank you very much.